Lehenengo puntua da, urtarrileko plenokoak dira probetie. Zeo zer badeko zuen zuzentzeko, esan... Zer ez? Bale. Lehenengo puntue urtarrileko plenokoak dira probetieren alde, danak, ezta? Bai. Bale. Bigarren puntue, alkatetza dekretuek, 11-tiko dira. Dudaren bat, edo zer galdetzeko dekretuek. Orduen ikusitxe geratzen dire, no? Hirugarren puntue, 3.000 eta bat eta 3.000 eta lau lursatien zetasun azterketie, komisioan azaldu gendune atzera botatie, eta bide batez, informe horregaz, alegazioei erantzutie. Eta, hemen ingo dugune bebai da, estudio detai hau atzera bota, eta Javieri esan zer aurkeztu bideoen ondo hitzeko hau. Dala, reparzilazio bat. Eta orduen, botaten jako nien notifikazioa esaten estudio detai gaitzitzen dela, atzera bota dela, esango jako bebai, zein da inberdemon horrengo pausu edala, hori un proyecto de reparcelación. Eta sin más hau bizer engogu trasladu eta botako txagu Javieri hori azaltzen, zela nire. Orden, zetasun 3.000 eta bat eta lau luzatien zetasun ezterketie atzera botatien aldeko botoak. Dano? Vale. Ez un kosto gain alde. Hasta aquí lo ditzen. Vale. Vale. Honeri buruz komentateko zeuzer? Orden, lau alde, eta bost alde eta lau abstentzio. Laugarren puntue, martxoaren 8-rako adierazpen instituzionala, emakumeen nazioarteko egune dela eta lehituko dut aktan eratzeko. Martxoaren 8-an emakumeen, Martxoaren 8-an emakumeen nazioarteko egunean, emakumeen eta gizonen arteko berdintasun erreal eta eraginkorrarekin dugun konpromisoa irmoki berrezten dugu. Printzipio demokratiko hori ukaezina da eta gizarte justu eta aske eta kohesionatu baten funtsezko zutabea. Gaur, ahotsa irmo altxatzen dugu berdintasuna defendatzeko eta aldarrikatzeko, bere diskurtsoa zokoratzen eta zalantzan jartzen ari baita komunikabideetan, sare sozialetan eta modu kezkagarrian giza harremanetarako eguneroko espazioetan. Historian zehar, berdintasunaren aurrerapenen aurrean gertatu den bezala, mugimendu antifeminista baten goraldian gaude gaur egun, diskurtso reakzionario eta misoginoetan adierazten dena. Narratiba horiek oinarrizko konkistak zalantzan jartzea, nahasmendua sortzea eta indarkeria matxistaren existentzia deslegitimatzea bilatzen dute. Diskurtso antifeministak erasoaldi politiko eta kolektiboki antolatua osatzen dute, eta eztabaida publikoan ezin dira beste iritzi bat bezala onartu. Berdintasunaren defentsa ez da aukera bat, ez da ideologia bat ere, giza eskubide unibertsala da, aitortua eta babestua. Hamarkadetan kolektiboki borrokatuz eta lan eginez lortu duten eskubidea da emakume. Mugimendu feministak, erakundek eta pertsona aliatuek batez ere diskriminazioa desagerrarazteko, askatasuna zabaltzeko eta guztiontzako aukerak bermatzeko. Berdintasunean ezten duen, estereotipoak baztertzen dituen eta errespetuan, askatasunean eta duintasunean oinarritutako harremanak sustatzen dituen gizartea aldarrikatzen dugu. Baita indarkeria matxistaren biktimak eta bizirik atera direnak aintzat hartzen, laguntzen eta entzuten dituena ere. Izan ere, ozen eta garbi esaten dugu berdintasunik gabe ez dagoela erabateko demokraziarik, eta indarkeria matxista desagerraraz gabe ez dagoela guztiontzako askatasunik.
Martxoaren 8an Euskal Udalek deia egiten diegu herritar guztiei eta erakunde guztiei batuta eta elkartua irmo egon gaitezen lortutako eskubideak defendatzeko. Eta atzera pausurik gabe, berdintasun erreal eta eraginkorrerantz aurrera egiten jarraitzeko. Busturian, konpromiso hau ez da hutsetik sortzen. Denbora zehar egindako lan jarraitu baten emaitza da, bai udal erakundetik, bai herriko elkarte saretik bultzatua. Bereziki aitortu nahi dugu Atxurkulu emakumeen elkartearen lana, 25 urtetik gorako ibilbidean, emakumeen parte hartze soziala indartzen, topaguneak sortzen eta herriko bizitza publikoan emakumeen presentzia aktiboa normalizatzen lagundu duelako. Gurea bezalako herri txiki batean, 1700 biztanle ingururekin, 32 emakume antolatuta eta konprometituta egoteak erakusten du berdintasuna tokikotik egunerokotasunetik eta emakumeen implikazio zuzenetik eraikitzen dela. Haien ibilbidea ahaldutze kolektiboaren eta eraldaketa sozial iraunkorraren adibide da. Horregatik, Busturiko Udalak konpromiso hauek hartzen ditu. Berdintasun politikak garatzeko beharrezkoak diren baliabideak egonkortzea eta horien jarraipena egitea. 2. Emakumeen ahalduntze kolektibo eta pertsonalerako ahalduntze espazioak garatzen jarraitzea. 3. Eraldaketa sustatzeko Busturiako gazteekin eta bestelako eragile desberdinekin lanketa egitea. 4. Emakumeenganako indarkeria matxistaren aurka lanketa egitea herriko eragile desberdinekin. Deia egiten diegu herritarrei bat egin dezaten martxoak 8 emakumeen nazioarteko egunean tokian antolatzen diren deialdi eta aldarrikapenekin. Adierazpen honen aldeko botoak. Gu bai akusio zer esateko buruz. Ez da ondo ulertzen zeitzik egin dizen kanbizoak aldaketak. Orduan eudelen jatorrizko adierazpena, hau da, alderdi guztiak adostu zutena ez da gaur proposatzen dena hemen. Aldaketa dago, moldaketak egin duzu egin diez. Aurkezten dena ez da EH Bilduk adostutako adierazpena. Lehenengo 5 paragrafoak bai dira berdinak, baina konpromiso eta sartzen ari zinen ez dauka zer ikusirik. Eudelen adostutako konpromisoak osoagoak bai dira guretzat matxismoari orokorrean aurre egiteko. Adostutakoa 10 eta berriz irakurriko dute irakurri dagoena Luziak zeuena da, bale? Gure udalerri eta eskualdeetan taldeak zorra iretzen sustatzea, diskurtso misogino eta antifeministari aurre egiteko eta informazio faltsuetan edapena desaktibatzen laguntzeko. Tokiko eremutik lehentasunezko kolektiboekin esku hartzea, haien jarrera eta antifeministak eta maskonitate tokikoak desmontatzeko barkatu. Erresistentzia aliantzak sustatzea, talde feminista eta kokiko beste eragileekin jarrera antifeministak identifikatzeko eteteko bizikidetza espazioetan eta komunitate virtualetan. Baliabideak eta egiturak zaintzea eta babestea, gure udalerrian berdintasun politikak aurrera egiten jarrait esaten. Nik uste dut askoz osoagoa da hautestue. Orokorra da, Eli. Claro, orokorra da. Gure txanda da. Bai. Eta ganera, eudelen ikurregaz aurkeztu dozue, eta hau ez da adostu eudelen, zuek aldatu egin dozue han adostu zana talde guztiaren partez, Bildu barne bai. Orduen, ez da ulertzen, ondo zeia zabiltzekin duen hori. Aldot erantzun. Bai. Eudeletik dator hasiereko parrafoak, gubentu izan duguna da Busturin hau ez dala zerotik hasten, utzetik hasten, Atxurkulu elkartieri aipamena itzeiako, eta bero konpromisoatan eudeletik jartze ban Busturiko berdintasun planien oinarritutako konpromisoak hartzile. Eta gain duguna, Busturiko berdintasun planeko konpromisoak, helburuek, ikusitzen, udaletzen moduen konpromiso bihurtu. Nik ez dut uste hori udelen adostu zana. Eta talde guztiek adostutakoe ez da tekstu hori gaur hemen aurkezten dana. Ez da bardinek? Eudeleko originala dekot eta ala jartzen dugu, Hementxeko ez bakarrik Busturi
mencionado a todos aquellos municipios que tengan un plan de igualdad, para que lo adecúen a cada municipio, al trabajo. Nik arginako tenara han adostu zana, Bildu barne, ez dela gaur hemen aurkezten dana. Ez da, bestie bai. Eso es algo Y por una vez que podemos adostuar danon artien, beraz, normalen guztiak aurkezten dugu. Kompromisoak ez dire Ez bardine. Eudelen potentia hauek hobeto islatzen daude. Askoz behorokorragoak, Eli. Baina, zuk azkenien zure realitatera ekarri bidozu hori testu, Bueno, edo zelan aldatute igual ez, Maitane. Zelan eragingo dozu. Guzturiko goi aktuala ez da islatzen. Kompromisoak ez da islatzen. Niretzako zorokorra dire. Dana, eta guk faltan bota duguna bai hemen, da, Eudeletik dator proposamen bat, adostute alderdi guztizek eitzik, zuek, aurkezten dozue hemen, Eudelen zigilioaz, moldatutako proposamen bat, esanez, Eudeleko edala, hau da, gure babesa, ja, printzipioz, baseukala, baina esamarik, telefonoz deitzu guri, eta esan bitxu, pentsa dugu, azken partie, gure berdintasun planeko puntuek aldatzie, eta guk emongo gendun gure iritziz, Zango gendun, ez guk gure dugu generikoek datozenak. Edo bai, ados gauz, proposamenakaz. Baina egin dozuena da, ipini, Eudelen adierazpen instituzionala izango balitzaike moduen, zigillo eta guzti, proposamen bat? Bada, urko. Bai, lehenoko partie, bai egin. Gehitzu izen duguna izan da, esan dutzutena atzurkuluna, eta kompromisoak, eta Eudeleko korreoan nolan jartzen izen dugu, egokitu kompromisoak zeuen udalerriko berdintasun planera. Egokitu daitekela, eta kemenoz, guri, danez, ze hau izango bazan EAJ-aren adierazpen bat, zuek presentatzen dozula, guk beste adierazpen batzuk aurkezten dugu zen moduen. Zatozie, eta hori gintzen dugu bitxu, eta guzturiko realidadera moldatu. Moldatzen dozue, guk ez dugu zer esanik. Baina, ja, osotasun bat adostuta dagoenean alderdi gizan artien, Eudeleko instituzioetik. Moldaketa partikular bat gure dozuen guzturirako, zilein izan da. Teknikari egin dugu, Zilein, ez da. Ez da EAJ-an, ez dire EAJ-an kompromisoak, urko. Hau, berdintasun plana eitzen da emakumeen kontseiluen. Eta emakume kontseiluen irekize da. Eta han jartzen diren helburuek, ekintzak eta kompromisoak, bertan gauzen danon artien adostu. Bai bildu, ez bildu, EAJ, independente behar. Baina nortzuk boskatzen dugu gero, guk boskatuko dugu, ez da? Guk esaten dugu da... Berdintasun plan bat zetarako dugu, ez da? Edo zetarako itzen dugu lan emakume kontzailu. Telefono ebezo zetarako dugu, guk esaten dugu da, azte guztiz eukizuela, esateko moldaketa bat gure duguen. Zilegiz edala moldaketa gure izatea. Gu ez gauz adierazpen honen kontra. Guk esaten duguna da, topa dugula bapatien, pentsaten, Eudeleko datorrela osotasunian, baina, orduen modu horretan urko barkatu bardin, zuepe barikuti deko zu hau. Alizen dozu esan bardin, oie, zer gaitzik egin dozu aldaketa hau? Bitureina ez da? Aldaketa zu, berdintasun... Nik hau idatzen eta berdintasun plana guk ez dugu esan hori aldaketak egiten, guk esan dugu hau aukeri dugu, zer egingo da, aukeri dugu aldatzeko da, zer egingo du. Si nos llegan a decir, hortik urteten badau, no, yo creo que eso está más genérico mejor, pues nosotros hubiéramos traído lo que hubiera salido. Pero lo habéis traído. Pero en berdintasun plana estamos todas y todos, de todos los colores y todos los tamaños. Y esto se sabe. Baina, deklarazio instituzionala adosten danien, tu no puedes cambiar una coma. Horregaitik adostu da. Koma bat aldatzen badozu, ya igual le cambias el sentido a un párrafo. Orduen, heldu danien adostasun batera, hori testu mantendu bide íntegramente. Edo barriro moldaketak adostu. Eta gero, gehitu, edo egokitu, herriko planteamientoan, edo plangintzan gehitu eta abizatu. Baina ezin dozu berdia, kendu. Eta kompromisoak, eudelekoak oso orokorrak zirenak, zuen iritziz,
Ba, bai, oso Ezin duzu aldatu deklarazio bat. Eta ez datoz bat berdintasun planiendeko Hori da bat desagertu da deklarazioa. Adostutako guztia horrek deklaraziotik kenduta. Horrek dira kompromisoak, ez deklarazioak, dira kompromisoak. Eta hemen lan bat dago egiten plan bat jarraituz. Eta egin dena da egokitu plan horreri. Bai, ezin dela. Eudelek esan da ganera. Ezin dela hori egin, bai deklarazio bere osotasunean mantendute. Gero gehituko txazu eta edo gehituko zu herriko... Adostasunik egon ez bazan ez da, ez da, claro, presentaten dozu ez nahi zuen. Jode, behintzat, komunika. Osa, eskubide, por supuesto, erosin aldaketa itziko. Gube iraganien gondi beste batzuk guk beste proposamen bat aurkeztu dugula. Zile gizela, joder, adostute dauena, zaitu adostasune mantentzen. Hori bakarrik dinogu. Orduen, ez tozu ondo ikusten, udaletxe modu duen hartzi konpromesu batzuk berdintasun planiendeko guzenak isladatik. Ez dugune ondo ikusten da Juan Palamorena itxie, jo me lo dice, yo me lo como, gudatezan, adostutik dago gauze bat, eudeleti datorrena. Beste urte batzutan hemen gu presentatu beste testo bat, eta erantzuna izan da, eudeleti datorrena oso ondo zegoela, eta ez da hola merezi aldatzi, bale? Balisto hola geratu zan, bakau, gutik esku bardin. Ez da hola merezi aldatzi, eudeleti datorrena. Zuek ekarri dozuenien, ez da oinarritute dekogun berdintasun planien, Eli. Nahi dut esan, oza... No, más serios no. Berdintasun plana gaitzik kanpora botako gu hau, nintzen. Honi ez dakigu kanpora botako bat. Ez, guk sartu dugu hau berdintasun planan barruen. Ez pagauz ados, ametik kenduko dugu, gu ez kauz ados konsiametoaz. Bariko da azken egune sartzeko iniziatiba. Nire bandeja de entrada dago. Gusturiko udala, viernes 13 de febrero de 2026, 14:19. Inozue, no tenéis tiempo, no teníamos tiempo. No tenemos tiempo, hemen bariko ratzabina ez dago, Jesucristo, bez? Gu batu garen erako eta konturatu garen erako, seguk ikusi dugu, Eudel, Goizen, abeitxo, etorri daia deklarazio instituzional, perfecto. Eta bat bati? Entra 25 días, Bai, burro, bai. Bueno, barikue. Bueno, pero también tenemos días, también. Ez, hau da informatibana, 20 de febrero a las 13:55. Ez da un margenik, eta ez da gainera ezkezkini barikoen kontratu. Ez que kontratu garaia, aztion, esan dugu, hostias, joder, eta errepikatzen dugu, zilei izeda aldaketak proposatide. Guk egin izen dugu iraganien. Ez da pasatzen ez. Baina, presentaten bada, como la declaración, mínimo de esan, aldaketa hauek nahi dugu. Eta gure justifikazioa da, behitxo, gure berdintasun planeko puntuak sartu nahi dugu. Uste dugu, konkreto gara. Esplikado zuena, perfecto. Baina, aldez aurretik, behitzak, gure adostasuna gure bazue. Behintzat hori. Hori dinogu, guk esango genuen, jo, babetxu, kasu honetan, iruditzen zaigu, Eudelena nahiko normalien, igual beste batzutan hori falta mota dagoela, oso kontundentie da, eta eske guri guztaitzea aurton asko presentabena. Eta debateuko genduen, eta esango genduen babetxu, zuek proposatzen duzuena, gehi guriek ez sustituidu, lo que sea, adostasun batera heldu ahal izango ginen. Bai ez, barikoen ordu bizek pos gitzauten, con el sello de Eudel eta bizabarik. Eurek bitzu, Declaración modelo para el 8 de marzo. Claro. Y la declaración modelo tiene el acuerdo de todos los partidos políticos. Gomendioak. Esta no, si queremos cambiar, hay que volver a acordar. Gomendioak. Se bestela gu sartu aldugu, beste gozo batzuk eta zuek automáticamente guk edozein kompromiso sartzen badugu, automáticamente baiezko emango zuen? Ez da. Analiza. Hori da. Hori da. Diferentzia da, orain arte, zuten zan declaración institucional,
negociada por todos los miembros de Eudel, y esta vez ha sido una declaración modelo Eta genérica y eta que nos han dicho gomendioak udalentzako. Testua udal errealitatera egokitzeko. Idazketa doitzea, udalerrian garatzen diren, edo garatzea aurreikusita dauden tresna, programa, edo jarduketei erreferentzia egin diezaien. Ez dugu jartzen hori kolokan despegarik. Esaten dugu best, bai, modelo hori mantendu behar da. Adostutako testo osoa mantendu behar da. Ez erdia mantendu, beste erdia kendu, Edo bernegoziatu. edo abisatu. testu mantendu da. Testua Baina ez da mantendu Kompromiso, erdia. kompromiso ez. Elik lehiuren guztia ez. desagertzen da. Ba, hori da Que forma parte del texto acordado. Pero es algo Eta los y- compromisos y- que el trabajo se Eso está es lo que realizando nos ya dicen muy que bien. tenemos Es la que cosa. adaptar a la realidad, Claro, Josu. eso es verdad. Eso es lo que nos dicen que tenemos que adaptar a la realidad del municipio. O sea, es que no entiendo, esto ulertzen ondo. Aldaketak datozela, eta aldaketak abisabarik, aldaketak dira. Eta gu, abisabarik ikusten badugu adostutakue gure buruz aldatu indala, ze gauze batzuk kendu indie eta beste batzuk ipini. Zilegizek bai, ondo dauzena bai, gure berdintasun planekoek bai, ezke guretzat bestiek be oso ondo egon dira. Eta hori, ez dugu margen auki debati duteko. Zer, barikoen, ordubizek 5 gitzeuten heldu zan hau. Eta orduan, eta gainera, eduko esan barikoen ordubizek 5 gitzeuten, eta telefono dei batenaz lagundut, eta aldaketa bain dugu, behitxu, ia zeiru hitze jatzu, eta egingo gu berba, ez. Zeioe, eudelena, zelelauko partia efectivamente bada. Beste guztia ez, ez bakarrik kompromiso, pero beste parrafo bada, kompromiso, aldaketak dauz. Testo erdizan aldatute dau. Ezin daukatu. Ez dut izten ezaki testo erdizea aldatuta da honik urko, ze bardine da, eindan bakarra da atzurkuluna gehitzu eta kompromisoak egokitu. Orduen ez dut permitu duko. Ezakie testo erdizea aldatuta. Lan bat, ez, eta politiko batek egindakoa, teknikari batzuk eta... Ezakie kompromisoak egokitu direla eta atzurkuluna gehitu hori bai. Baina testu erdizea aldatu dela, ez hori ez da ez. Ez da erize, da zu ondo dakizu ez da erize. Nik ondo dakitzetela, behitxo. Hartzen dozu originala eta hartzen dozu proposatutakoa, eta hasierako guztizen berdin da. Ez da koma bat Azkeneko guztizek beste batzuk dira. Zuk niri ez toztazu permitiduten esaten gauza bat, bueno, ez da indorzaren zu, niri permituteko. Nik zuri etxut permitute esati niri zer pentsate duten nahi izan gara eta zer guzorra. Hori... Amendeko zu? Ipinotzut, Eudeleko deklarazioan adostute datorrena goitzik bera aldaketak dekoz. Aldaketak ez dozuna komunika. Ez dugu esan bezpede txarra egondanik, Esan dugu, hau ez da adostute zegoena. Eta guk pentsaten dugu, horrek, minimamente, telefono dei bat merezi dagoela. Ez dozue pentsaten, ez hauzi ados? Ez da, ez hauzi ados, no pasa nada. Baina, gure posizio hori da, eta hemen espliken dugu. Ya está, vale? Eta ez, permituten zut eta entzut permitiduten. Ez, baina esatie testu erdi aldatu dugula. Idal. Ez da erize. Idal. Bale, laugarren puntuen lehidu dugun deklarazio instituzionalen aldeko botoak. Bost, bale, abstentzioak. Lau. Bale. Eta gure dugu, aktan, sartzie, elik irakurri dagoen kompromisoek. Originalak zienak eudelekoak. Eudeleko modeloko bardinek dire, oza, testo zazu bilatu bihar, no? Tal cual, Originalanak. Originalanak, kompromisoak danak. Eudeletik adostu den testo tira da bai. Vale.
Eta 5. puntue norberak lekartzen da. Nik hiru tema dekotez. Bat, ulertu neban, audioaktak emetik aurrera, aktekin batera eskaitze egongo ziela Gerziela, arantza da bilela aplikazio bategaz abertzelan egon, ze gainerako udaletan egoten dabe bideoakta, bideo eta horra egoten dabe YouTubeetik, baina YouTubeen ezin da egon bakarrik audio bat. Eta orduen, onda azkenengo astietan berbaitzen Bizkaitikekoakaz eta esan txie egon bideuela iVoox deitutako aplikazio batera, dara bakarrik audioak egoteko. Eta oingo astien ibili da ezin izen duela, iVooxekoakaz idazten. Eta YouTubeen ezen nahi pinargazturatu da ditzena eta audizue ganditik? Hori behar legintzen egon da, bai arazoren batukin dugu. Hori aukeri pentsa da, bai aztakitz ezin txutza saldu zer gertatu jakon. Berra pentsatu dugu hori armarria edo guztuko emitxea eta igotea YouTube. Eta horrela saiatu da bai, iVooxekoakaz egon dara telefonoz eta e-mailetik. Ez da esen kapaz bera hori horan igoteko. Ez da esen arazo egin duen, bezuzen paseak horregaz bai. Horrela bat eta danak egoteko gutxi. De hecho, azikera baten izen zen igotie directamente webgunera. Baina Bizkaitikekoak ez da behizten audio bat igotie. Egon bida beste plataforma batera eta esteka bat jarri enlace bat webgunien eta zuak die eta esteka eta eruten zu iVooxera edo YouTubera. Eta horra eta plataformatara igoteko dabi arazak gutitzen. Baina hori soluzionen badata lanak egongo bide. Gero, niri hindu iaztez, eta analizateko botaten dut, zer iruditzen jatzuen. Gimnasiako klasiek, moten dizenak hemen, nahiko arrakasta dekie. Eta azken urtietan, apunta saiatu da, jente asko kanpon gelditu da. Pertsona ezberdinek, etorri aztez, beste eredu batzukaz konparatza, beste udaletxe batzukaz, zaten dabe. Apuntaten dana, 2 egunetara apunta bi herrien, batera apuntaten da bada, ja jente dobli apuntan da klasetara. Igual apurtxot eskaz gelditzen da edo, hori balorateko eta pentsada bat egoteko. Eta gero, Bermioko udalak adibidez deko eredu bat, ze gero, kursoen zian jentia apunteta dauz, baina gero benetan asko ez diagertzen. Eta kanpoan gelditzu da, beste jente zerbari. Bermion adibidez usta dekiela, lau falta itzen basuz, zu kanpora zuez eta listako urrengo biditzeako. Eta hori, niri etorria aztez pare bat, zatenia holako modelo bat, aurtoen garrako espada, datorren urterako ezin bada esan. Jente asko batatzen dagoen... Eta adibidez, nahi dut esan jarozen, baina hor baldintza batzuk edo, gaixotasun bat bada, emagun, bi aste zauzela gripe bategaz ezinien eta justifikante mediko bat ekartzen dozu edo nahi dut esan. Hori balora... Alda izen jentie babitzu hasi nazta. Seguro Bermiara ditxo eskero zango da dela. Baina justifikabako faltak eskero, leku okupatie eta... Hori zure ama jakingo dugu, jente asko gehitu dekanpuen badakizu uste. Jente benditu da, janda galdetzen, Baina, karo, bajan espada emoten inor, ezin da eskartu inor, gehiz, hauze, urua jabetetan da. Jente igual ez da putzen da baja ez da behartzen. Bai. Datorren ja ikastuta. Eta gero, udaberriz egia ganin dekogu eta komposteran asuntue, asmo esen eukaten, ipintzeko ez da ikiltze bategaz edo kanteran inguruen, ia zelan dauen hori, apurtxot informazioe, avanza badau. Bai, pentsaren duen imitsi edenengoz almazen onduen, baina ez da gitzen, arazo asko deko guz. Como kontrolar, egora zerri askotan begitzuten, eta, klaro, inbertsio handiz egin dabez. Egin dabez, lehenengo lekuek prestatu, sarratute lekuek,
con puerta, con acceso electrónico, hemen adibidez hau duen moduen, Ignacio duen moduen, todos los que quieran hacer uso de la compostera, claro, eso se cobra y ha habido gente, por ejemplo, Santostie, señor Richard Barrican, adibidez Santostie, que han hecho una inversión de 80 y tantos mil euros y que les han reventado las cerraduras, que les rompían las puertas, que les tiraban de todo ahí. Zer jobe gero, inbertsio handiz daude eta kamarak emini. Y que el uso que no está haciendo, que están como un poco, pues eso, que esta osela, que están, esta osela, posik. Orduen, claro, eta ez dut ikusten berangoaz begonaz berbetan, eta berango behorre ikusten dau ze aukera desberdinek horren martxan egitxo kompostera bat, eta berango dudetan dau. Entonces, claro, hay que hacer una inversión fuerte para que no te rompan, no te destrozan y colocar cámaras. Los que han empezado, primero empezaban un área, como un moduen, les tiraban de todo. Luego cerraban el área y les rompían la puerta, lo que sea. Luego les pusieron con cada uno que vaya al ayuntamiento, claro, ya empezaron a cobrar a los que hacen uso de la compostera o lo que sea y reventaban la puerta. Como reventaban las puertas, pusieron cámaras y al final las inversiones se han disparado. Eta orduen, horregatik gauz, apurtxoetan kanteran, si tenemos que empezar a poner cámaras, cerrar un espacio, esto, hay que hacer una inversión muy fuerte, eta horregatik nau, berangoku gaz nau, gure antxien dau, eta aregaz batera gauz, foru aldundiek gazbe batxatu ginen, horrein dela azta itxasaroan edo lan bebai, ia ze beste aukera badauz edo olako zauze ere martxan jartzeko, eta hor gauz, no tenemos nada claro. No tenemos nada claro. Con la información que tenemos nada claro todavía. No sabemos cómo ponerlo en marcha. Duden gauz. Nik hilerekotan pentsaketu almazenien, eta jentik gara eramatie, eta gu gestionar kudeakutuko dugu hori, baina, no sé, si tiran de todo una escombrera al lado de una carretera foral, imagínate un almacén que está medio escondido, lo que nos pueden llevar y tirar ahí. Eta foru alduntik bestozko inolako aukerarik. Y inversiones muy fuertes, hay que hacer inversiones muy fuertes para tener todo muy controlado. Entonces, claro, y el de Barrica me decían que se han gastado 80 y tantos mil euros y una locura. Y eso, y el de Verango y yo estamos como, no sé, mirando a ver qué alternativas que se puede hacer. Egun batzuk igual zehatzak ipini, igual que besti bitzen gamen azteazketetan, igual brigadako bate gotian... Hori bepentsa dugu, igual azteletan hori aukeri bepentsa dugu. Hori berangoko hori egon zen pentsaten. Poner un día a la semana, ellos creo que han pensado poner, todavía no han puesto en marcha, lo que habían pensado poner lunes a la mañana o así, porque la gente normalmente igual hace podas o corta a los fines de semana, y poner lunes a la mañana, pues de tal hora a tal hora, y que llamen al ayuntamiento y dale con los voluminosos, o la cosa se pensaten egon gara, no sé. Pues con los voluminosos el lunes, de tal hora a tal hora, y que llamen con antelación al ayuntamiento y que digan, oye, fulanito, voy a llevar allí el lunes, pues podas de no sé qué, hierba o lo que sea. Eta duen gehatu behatxitan, o la hora que sea, y con un operario y descargar. Hori barroaten begon gara. No sé. Al final, es que en Verango tienen muchos... claro, es un pueblo más potente y tienen bastantes más operarios que nosotros. Orduen gube, ez dakit hori bebarroaten gauz, Gero ez da urteo zuen, normalin izaten da gure Gude barri zen ez da gehien bat. Gero hori ez da nintzen, gude barri zen igual normalien, gente estau, en la bolsa de trabajo tenemos vacía de operarios, lehen ude barri zen gente barri sartzen zen, lau operario barri sartzen ziren beti. Eta lehen igual hobeto hau zen, igual puedes a un operario tenerle los lunes, pues si no hay nada, pues genial, estás a tus trabajos. Y si tienes que estar el lunes a X horas ahí, pues igual es más sencillo. Baina, oine operario bari gauz, gure operario boltsa de utxi dekogu, ez da jenterik, operario bidez, eta... Ez dakit ziur ez dakit. No sé. Te digo la verdad,
Es que todas las opciones que nos hemos planteado, es que no vemos clara ninguna. No vemos clara ninguna. Alternativa de que usen izango den. Beti como de kanterara, y te va. Lo único, por lo menos si hubiéramos tenido la opción como antes de coger X operarios durante 6 meses, que ahora no podemos hacer eso, bueno, ni hay operarios ahora, pues igual hubiéramos probado, nos hubiéramos puesto en marcha ahora a probar la de, cuando entraran los operarios, la de operario bate que sea responsable los lunes de recogida de podas. Pero como no tenemos operarios tampoco, pues eso es lo que nos echa un poco para atrás. Pero no sé, algo tendremos que hacer, alguna experiencia de piloto tendremos que hacer. Saiatu nintzen. Eso no saldrá mal y iremos modificando, iremos mejorando. Eta gero, sakristoareko akzesue, komentatzen duen, bere garaizen, akzeso bideekin arte, gaur eguneko Crispineko jiruen, jirari izango zala, adostasun batera du zinela diputazioaz, gero ertzainen batzuk multak ipini bezien, osta barbitzu zen, baina osta geraua linea kontinua eta jenti galdezka dau. Alda, edo zin da jiran. Bai, linea kontinua ez dau. Zerin dabe, Zepren horrek handau linea kontinua. Bai. Eta Zepren horrek zerin dau, linea kontinua margoztu horan apure batxez. Eta batxa, pintxure batxa, uriz llegaz da, aside kentzen. Entonces parece que no hay línea discontinua. Lo único tendré que volver a llamar a Zeprenor que limpien otra vez, o a Diputación. Baina zer dinozue, Crispinetik Gernikerantza itzeko? Altamirera. Edo Altamirera, edo Crispinetik. Baina erreza, osarrotoni ondoan dekozu. Mitzarra hori ikusten dut, Altamirretik urtetan zarenien, asperantzan eba duzu, El acceso a Altamira no es el problema. El problema era cuando tú sales, bajas de Altamira y quieres ir, por ejemplo, a la estación del tren, no tienes línea discontinua. O quieres ir a Bermeo, y quieres ir a Bermeo, no tienes. O vienes de Altamira, no, si vienes de Aspe y te quieres meter a la estación de San Cristóbal, eso a ver, eso yo hablé con Diputación y les pedí y les dije que, de manera provisional, hasta que se abra el ramado de Altamira, y me dijeron que sí. Bueno, pedí varias cosas y algunas me dijeron que no, y esta en concreto me dijeron que sí. Orduen bai alda. Bai. Lo único, igual vuelvo a llamar a la Diputación, que vuelvan a pintar lo discontinuo para que... Porque aquí lo que hicieron, ahí inicialmente había línea continua, pintado en blanco. Y cuando Diputación nos dio el permiso, Diputación le dijo a Zeprenor que pusiera línea discontinua. Zeprenor, ¿qué ha hecho? Pues ha pintado como con negro encima de la línea para que se vea como discontinuo. Pero esa pintura con el tiempo, pues la lluvia o lo que sea, se va perdiendo la pintura. Entonces ahora no se ve claro que haya línea discontinua. No eso habrá que decirles, llamarles otra vez y que vuelvan a pintarla. Bueno, y luego nosotros, igual, Maitane, si quieres comentar lo de Txurkulu. Bizkaiko Foru Aldunditik heldu zan deialdi bat, zirgari sariak, 10. urte edo 10. urte da, sari honek bai Bizkaiko Foru Aldundiak BBK-gaz batera. Eta da, berdintasunien alde lan eitzen daben bai erakunde eta pertsonari errekonozimendu bat emotu ezkenien. Eta, proiektu baten bierre zan, eta aurkeztu zan proiektue ikusitza Txurkulun ibilbideo eta 6 urte direia, eta Guzturilako herritziki baten 32 emakume batzie eta hainbat ekintza, eta batez be sozialki maskulinizeta dauzen eremuetan zelako papelauki daben eta zelako indarra, hortik enfoke genuen apurtzuet eta sarize mondotzie. Orduñako beste emakumeen elkarte batera, bai, orduan sarize banatuko da, bizen artien, eta zan 6.000 euroko sarize, orduan 3.000 eta 3.000, eta gero dau premio
honorífico da, Bai, ezta? beste bat da. Bai, Beste bat da. beste bat egin mondotzia. Entrevista bat, baina, bueno, da, beraren bidura eta gogizti talde diez. Bai, eta, bueno, martxoan bostien da ekitaldize, Lucia, handozu zuke igual imeiez bidali izen emoteko. Esteka bat edo Bai, lau apuntetako. Hori da, bai, formularioa. Bai, martxoak bost, arratzaldeko zazpiretan seiretan. Bebeka da. Eguena da. Eguena da. Bilbon, Bilbon da, Grapian, Bardileko Bardilita. Eta nahi dagoena, gugu eta horri bat apuntatzeko, izena emoteko, bentsatzen. Bai, aforoa limitago. Hori. Interesaba deko zuen apuntetan. Bidaliko zu dan hori? Bai. Baina, bidaliko dut esteka eta gure duenak apuntetu. Bai. ¿Qué quiere que se apunte? Efectivamente. Vale, listo.